Egunon guztioi, gaurko egunez Zornotza Aretoko egitarau berria aurkeztu nahi dizuegu. Amore Bietetxanoko udaletik kulturaren aldeko apustu irmoa egiten jarraitzen dugu. Herriko bizitzaren funtsesko zutabea baita eta gaur aurkezten dugun programa konpromiso eta apustu horren isla da. Otsailetik ekainera bitartean, Zornotza Aretoak antzerkia, musika eta dantza uztartuz, askotariko kultur eskaintza jasoko du, adin guztietarako pentsatutako proposamenekin. Horretarako, ohiko moduan, kalitatezko programazioa eskaintzeko lan egin dugu. Herritar guztiek gure udalerrian bertan kulturaz gozatzeko aukera izan dezaten. Antzerkiaren arloan, 7 antzeslan izango ditugu. Genero eta gai askotarikoak, umoretik hasita, garrantzi handiko gai sozialetaraino, hala nola migrazioa, memoria historikoa edo berdintasuna. Hoien artean ditugu, esaterako, itzulera, umorea, poesia eta akzioa uztartuz, zorretan ukitu surrealista eta komikoarekin, Arizona, migrazioari eta mugei buruz gogoeta egin araziko diguna, eta Matxo Grita Alberto San Juanen proposamena, antzerki musikala, begirada historian eta matxismoan jartzen duena. Musikari dagokionez, Eider Etxeandia Eitzi abeslaria zornotzarraren bakarkako lehen diskoaren aurkezpena nabarmendu behar dugu. Bere lanak berreraikitze aroa du izena, eta gaur gurekin izateko sortea dugunez, ondoren xehetasun gehiagorekin azalduko dizue berak lan horren berri, baina aurreratzen dizuet kontzertua martxoaren 7 izango dela. Eitziren disko berriaren estrenaldiaz gain, estilo ezberdinetako kontzertuak ere izango ditugu. Hala nola, goazen 11.0, gazteen ikuskizuna edota Paris Slim eta Jerron Blind Boy Paxtonen Blues emanaldiak, baita noski Zornotzako musika bandaren kontzertuak ere. Eta dantza garaikideaz gozatzen dutenentzat lana ikuskizuna jaso dugu egitarauaren baitan. Ikuslea lanaren kulturari buruzko hausnarketa bisual eta sentsoriala egitera gonbidatuz. Eta beti bezala, etxeko txikienentzako eta familientzako espazio berezi bat gorde dugu. Familia antzerki eskaintza bereziarekin. Elara, bidaia bat izarretara, aurren doluari buruzko istorio poetikoa, edo porrotz, marimototz, pupu eta loreren ikuskizuna. Dira, Zornotza Aretoaren programazio berri honek biltzen dituen proposamenetako batzuk. Eta eskaintza guzti honetaz gain, zineklubak ere jarraipena izango du asteartero, proiekzio berri eta solasaldiekin. Azkenik, jakinarazi, ikuskizunetarako sarrerak eskuragarri daudela udalaren webgunean, horrenbestez, herritar oro animatzen dut kultur eskaintza honetan parte hartzera eta gozatzera. Eskerrik asko. Diskan aurkezpena egongo da martxoak 7, lehenengo aurkezpen kontzertu Zornotzan. Esan egongo beste leku hoberik. Esan nik uste dute mundu guztizeri eikiotzela ilusioa beran herri zen hastie, eta lehenengo diska izen da askoz begi zau. Hori baina harina eukikogu aukera entzunala izeteko diska osoa plataformatan. Seguramente aste bete harina egongo da plataforma guztietan, eta holan ikasi aldozu ezabestizek kontzerturako. Ondino espadozu esartu sarrerak, ondino batzu geratzen die. Askorik ez, zer dize baino gehiago ja saldute dagoela ikusigu, baina ondino badauz. Eta, atzo aurkeztu naben diska aurkeztu harinauko azkenengo bideoklipe, Lide Hernando Gaz indot kolaborazioa eta Kelarre Azkeadeko izena, YouTubeen deko zu ikusgai bideoklipe, superguai dau. Zornotzako artista batega zen jogu, bane Berriotxoagaz, eta itzel geratu da. Alanda zen hori azkenengo bideoklipe diska trabaino harina, o diska lehenengo aurkezpen kontzertu baino aste bete harina egongo da prest. Eta egunean bertan, saltzeko bai fizikoan, merchandising agaz batera. Osake hori. Gero, beste hainbat kontzertu dekogu, sarratzen gabize apurke-apurke, zizurkien eukiko dugu martxoako 21, aurkezpen kontzertu, eta udako lehengoa sarratugu Azpeitin ustailako 6. Zornotzako jaiekaz batera, baina bueno,
hay que hacer el esfuerzo. Sake hori, inok espadekon galderarik? Eitsi zara, Bai? banda batega zoaz, ze banda da, Zornotzakoak dire? Ba, nik gure naben, hasikeratik nahi nabena izen zen, neska talde bat sortu. Eta danak baginen 25 urtetik berakoak niena zelaia, baina, bueno, me meto, askoz bebeto orduen. Zornotzako musikarizek die 3, eta laugarrena Gernikarra da. Danak dekiez 18 eta 22 urte bitartien, ninaz nagusi zena. Eta hasikeran egitze da, pentsatzen dule igual adin horregaz esteko zule ondino kalia hartute eta estenatokizek hartute eta, baina ustot proiektu poliki dela hasiera moduen hartzeko eta horrek emoteko kalie. Osa, que 4 eta ni, 5. Zer musika mota? Jo, eneuke jakingo izen bat ipintzen. Egize da, elektronikien azteta dugule musika tradizionalagaz, panderoa eta trekize direlako bazie ize abesti guztizetan. Baina nik enotzan jarriko estilo espezifiko bat. Bolan, elektroniki eta trikiz eta panderoa bai nazteta dauzela egizedanatan, baina holan estilo propio-propiorik apurtxu bedanetarik. Ez dira sarratu biharratiek. Begitunak gogoak, nortzuk die zure taldekideak? Onditzu arte da trikitilarie, nigaz joten deuzutik erromerian bebai, alandase ja esetzen gara elkar. Gero, ane eta urtza reskatu dugu ze musika eskolatik, ze musika eskolara joan ginen galdetzen irakasliekia ikusten da ben non horrelako proiektu baterako bera gustora egotie, baina bai eukitie ez dakit nivel puntu bat, ez? Ze uste dut bai garrantzitsu edala gero publikoari berak nahi deuena entzun hori emoteko beharrezkoa dela maila minimo bat eukitie. Eta berton anek bajua joten duela eta gitarra bebai taldien, eta urtzak teklauek. Eta gero Mikosis Gernikeko talde txiki bateko bateriari idatzi notzon, ze pare bat kontzertutan ikusi notzon, eta pila bat uste jaten zelan jote ban, eta orduen galdetu notzon, eta danak esauztien lehenengoan bai etxelan da, ze gehiza buenamentope. Listo? Teko zuedurarik? Ba, ze ondo? Tita. Ba, eskerrik asko etortia erremenetan.